Bi fase edo bi obra bierra egin du. Batin dago Zeanik udaletxeak, konpondu genuen beko komune, barruti komunikatzeko zabaldu zen ate berri bat, eta hori komuneko alde hori guzti hori berriztin da. Beste alde batetik ere, ure orain aterpeak esan aldau, hemen Elorriako aterpean esan dugu ur potabla dekogule. Ipini da bypass bat, eta kontadore bat, orduan kloratu egiten da ure, analisiak egiten dira, eta gero beste alde batetik, genuen crowdfunding kanpaina bat, jente asko lagundu gozkun, oso erantzun positibo eduki dugu, eta orduan egin dugu egurtokia, lan egiteko, berogailua ipini dagoiko pisuan, geletan, egin dugu kamara aire, eta gero egurrarekin forratu dugu, aislatu egin dugu barrutik, eta txukunago eta xamurrago, eta uste dugu edifizioak irabazi duela pilo bat. Hemen gauz, betiko zerbitzu emoten, 24 hogitera etorri nahi zuenok, badaukagun sukaldea, eta hemen. Eta zehor behar baduzue gorbiti izabetenean, hemen badaukuzue leku bat, laguntza eskatzeko, edo zer behar izan eskero, gu hemen gauz laguntzeko prest.